Gaurkoan funtzio esponentziala aztertzen jarraituko dugu. Alegia, I berdin A berriza motako funtzioak. Baina bideo honetan, berrekizuna A 0 eta 1 artean dagoenean aztertuko dugu. Aurreko bideoan, hainbat adibide ikusi genituen. Hoien artetik, I berdin B berriza funtzioa. Funtzio hau esponentziala da, gorakorra, eta 0 bat puntotik pasatzen da. Baina honekin batera, beste hainbat adibide ikusi genituen. Berrekizunara aldatzen baldin badugu, funtzioaren adierazpena ere aldatu egiten zen. Hau da, berrekizuna A gero eta handiago egin, ikusten duzue, kurba aldatzen dijoa. Adibidez, funtzio hau, I berdin 5 berriza, alfizaren balio positiboetarako, B berrizaren gainetik doa. Hau ere 0 bat puntotik pasatzen da. Eta balio negatiboetarako B berrizaren azpitik doa. Modu berean, aztertu genuen B berriza baino txikiagoak diren berrekizunak, forma hau dutela. Ikusten duzue, I berdin 1,4 berrizak, adibidez, ze forma hartzen duen, balio positiboetarako azpitik doa. Baina badago balio limite bat, edo momentu limite bat, eta hori berrekizuna bat denean gertatzen da. Ikusten duzue, momentu horretan, horren adierazpen analitikoa hau dela, I berdin 1 ber isa. Eta bere adierazpena zuzen hau dela. Zergatik gertatzen da hori? Berdin dio izaren lekuan ze zenbaki jarri, emaitza edo iren balioa beti bat izango dela. Hau da, 1 ber 1, 1. 1 ber 0, 1. 1 ber minus bi, 1 izango da ere bai. 1 ber 3, 1. Beti 1 da. Beraz, hau horrela idatzi beharrean, esan dezakegu, funtzioa hau dela. Hau da, funtzio konstante bat. Baina azter ditzagun orain berrekizunak 1 baino txikiagoak direnean. Hau da, 0 eta 1 artean daudenean. Kasu horretan, bere adierazpen adierazpen grafikoak hauek dira. Kasu honetan adibidez, I berdin 0,7 berriza funtzioa beherakorra da, eta 0 bat puntotik pasatzen jarraitzen du. Baina fijatu gaitezen bereziki I berdin 0,5 berriza funtzioan. Ikusten baldin baduzue, funtzio hau eta aurretik marraztuta genuen I berdin B berriza funtzioa oso antzerakoak dira. Baina antzerakoa baino gehiago simetrikoa dira. Zeinekiko simetrikoak? I ardatza edo ordenatu ardatzarekiko simetrikoak. Ikusten baldin baduzue, hemengo puntua hemen da. Eta hemengo beste puntu hau hemen dago. Baina adierazi ditzagun puntu horiek. 1 bi puntua, bere simetrikoa ordenatu ardatzarekiko hemen duzue. Eta 2 lau puntua ere, bere simetrikoa argi eta garbi hemen dagoela ikusten da. Beraz, bi funtzio hauek I berdin B berriza eta I berdin 0,5 berriza simetrikoak dira. Baina azter dezagun gertutik I berdin 0,5 ber isa funtzioa. 0,5 beste modu batera horrela idatzi daiteke. I berdin erdia ber isa. Zer da gertatzen dana? Guk hemen funtzio honi -1 balioa ematen baldin badiogu, hau da, isa berdin -1 hartzen baldin badugu, I horrela kalkulatzen da, erdia ber -1. Eta berretzailea negatiboa denez, honi buelta eman da,
balioa bi da. Beraz, -1 baliorako bi lortzen dugu. Modu berean gertatzen da beste honekin. Guk isari -2 balioa ematen baldin badiogu, iren balioa erdia ber -2 izango da. Hau da, beste modu batera idatzita, 2 ber 2, 4. Gauza bera gertatzen da, hemengo balio txiki hauentzako. Hau da, 2 berrizaren beste puntu bat. Honen simetrikoa nun egongo da? Alde honetan. Ikus dezagun. Horren simetrikoa hemen egon beharko litzateke. Hori da bere simetrikoa. Zer gertatzen da hemen? Gauza bera. Guk isari bat balioa ematen baldin badiogu, iren balioa erdia ber bat, erdia da, edo 0,5. Hemen agertzen den bezala. Modu berdinean azter dezakegu, adibidez, i berdin lau berriza funtzioa, bai? Urdin ez dagoen hau, i berdin lau berriza funtzioa da. Eta zein izango da funtzio horren simetrikoa? Ikus dezagun, hemendik ibiliko da. Eta zehatz-mehatz, hau izango da. Ikusten baldin baduzue, puntu hau ezaguna da. Puntu hau bat lau puntua da. Hau da, i berdin lau ber bat. Lau ber bat, lau. Beraz, puntu hau ezaguna da. Eta zein da bere simetrikoa? Beste hau. Beraz, lortu dugun hemen beltzez dagoen funtzio berri hau, 0,25 ber isa, lau berrizarekiko simetrikoa da. Beraz, i berdin lau berriza eta i berdin 0,25 berriza simetrikoa dira. Baina, i berdin 0,25 berriza idatzi beharrean, 0,25 era honetara idatzi daiteke. Laurdena ber isa. Beraz, oso erraza da orain konturatzea, bakoitzaren simetrikoa zein den ikusten duzue, honen simetrikoa, bi berrizaren simetrikoa, bat zati bi berriza dela. Eta lau berrizaren simetrikoa, bat laurden berriza da. Modu honetara lortu ditzakegu funtzio esponentzial simetriko guztiak. Beraz, ikusten duzuenez, berrekizuna 0 eta bat artean dagoenean, funtzioaek forma bera dute, baina gorakorrak izan beharrean, berakorrak dira. Eta bakoitzak bere simetriko bat du. Eta nola kalkulatzen den ikusi dugu. Orain, zuen kontura, gorriz dauden bi funtzio hauen, hau da, 1,2 berriza funtzioaren eta 3 berriza funtzioaren simetrikoak aurkitzea, bere adierazpen analitikoa. Eta baita ere, modu egokian bere simetrikoak grafikoan kokatzea.